Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri danoi korapiloak deskorapilatzen izena eman diogun ekitaldi hontara, bai. Deno dakigun moduan gaur San Jeronimo da eta COBik itzultzaile nazioarteko eguna ospatzeko elkarrekin bildu eta gure jardunei buruz hausnartzea baino. Gaurkoan, idazlea itzultzaileen lantegian izeneko itzulpen mintegiai buruz, mintegian aurtengo edizioan aurkezpena egingo deu. Aurtengo edizioan Juan Cruz Igerabide idazlea izan deu, idazle gonbidatu, eta Monika Txerni eta Aritz Branton itzultzaileak, bai? Lehenengoa polonierara eta bigarrena ingeleserako itzulpenak eginez. Dakizuen moduan, 2004 urtetik ona, EIZIek literatur itzulpen lantegi hauxe antolatu du urtero, euskeratik beste hizkuntzetarako literatur itzulpena sustatzeko, eta, bueno, mintegian helburu nagusiak euskal literatura atzerrian zabaltzea eta sustatzea ditugu, eta hortarako ahalegin berezia egiten da, mintegian euskeratik beste hainbat hizkuntzetarako itzultzaileak erakarri eta prestatzeko, eta nolabait elkarrekin, elkartrukean aritzeko. Iaz bezala aurten ere, Etxepare Institutuaren laguntza jaso du EIZIek, ekimen hau aurrera ateratzeko, eta gure eskerri beroena eman nahi genioke hemendik Etxepareko ordezkari Marijo Olaziregiri, haien laguntzai gabe ez bai genuke olako ekimenik aurrera atera ahal izango. Hortaz, Marijo, hitz batzuk, mesedez. Bueno, arratsaldeon eta eskerrik asko denoi etortzeagatik, eskerrik asko EIZIeri aurkezpen eta irakurketa saio honetara deitzeagatik. Ezer gutxi, badakizue olakotan hitzarmenak eta sinatzen dituztenek, ez da bakarrik laguntza bat ematea, da oinarrian dagoen ekimenaren filosofia babestea eta sustatzea. Importantea iruditzen zaigu, atzerrian erakustea hemen egiten den saio eta jarduera importante hau, ez bakarrik itzultzaileak ikusgarri bihurtzeko, baizik euskal literatura kanporatze horretan egiten ari garen eta egiten ari zareten ahalegin handi hori bere lekuan jartzeko eta behar duen rekonozimentu eta batez ere sustapena emateko eta ikusteko zinez posible dela, egin behar dela eta etorkizuna zubigintza lan horretan dagoela. Itzulpenerako diru laguntzak esleitzen ditugu, azken 2 urtetan, eta netzako deigarria da batez ere konparatibo bat eginez eskaera jetxiera, eta ez du lotura zuzena bakarrik aurrekontu jetxierakin, baizik egitasmo jetxierekin. Orduan, hori da sustatu behar deguna azken batean beste hizkuntzetatik ona euskarara egindan ekarpen izugarri hori rekonozimentu handiz onartzen deguna eta gure poetika literarioak eta aberasteko balio duen hori, baita ere guretik beste hizkuntzetara zubigintza lan hori iruditzezat EIZIek egiten duen ekimen hau oso importantea dela. Sorkuntzaren beraren trikimailuak argitzen dituelako, azken batean itzultzaile, sortzaile eta sortzailearekin berarekin duen harreman eta eztabaida hori gauzatzen delako mintegi itxi horretan eta gero emaitza bat plazaratu egiten duelako. Eta ematen duelako ezagutzera azken batean gure literatura, gure mugetatik kanpo. Hori da, Etxepare Euskal Institutuaren zeregina, talde hortatik eskertzen ditugu eskerrak, baina gure hortarako gaudela. Eta, zorionak, aurtengo programa bikaina iruditzen zait, eta, zorterik onena opa dizuet, eta irakurlean, nola esaten da, desiratzen egotea jendea, Polonia aldean, zuen irakurketa saio horiek entzuteko eta gure literatura pixka bat gehiago ezagutzeko. Eskerrik asko, Marijo. Eta, beste gabe aipatuko dut, Juan Cruzen lanai buruz hasiko gabain hizketan, dakigun bezala, Juan Cruzek lan ugari argitaratu ditu, bai haur eta gazte zuzenduak eta bai helduentzako liburuak ere, poesia lanak, eleberriak, aforismo liburuak, bateko zein besteko testu laginak hartu ditugu itzulpen mintegi hontan, eta horiek polonierara eta ingelesera itzultzea izan dugu helburu. Hortaz, haur eta gaztei zuzendutako lanen artean, Haur korapiloak eta begininiaren poemak liburuetatik hartutako hainbat poesia izan dira
horietako testu lagin batzuk, narratibai dagokionez Bota ura eta Sagutxo ameslaria liburuetako testuak, eta helduei dagozkienez, Elurra sutan eleberriko 2 testu lagin hartu ditugu, eta Egia ez zur izeneko liburutik hainbat aforismo. Pasadan asteko ostegun eta ostiralean bildu ginean EHUn Carlos Santamaria eraikinean, eta bertan aitu ginean, Aritzek eta Monikak aurrez itzuli zituzten testu horiei bueltak emanez, itzulpenak nola hobetu, Juan Cruzen azalpenei esker testuan nondik norako ez gehiago jakin, eta nolabait taldelanean testu horiek borobiltzeko asmo hortan. Eta izenburuak ondo dion bezala, korapilo horiek normalabait askatze bide hortan. Eta, beste gabe, zuen esperientziai buruzko hitz pare bat eskatuko nizkizueke. Juan Cruz? Mila esker, Marijo, mila esker Eli, eta eizi elkartari eta lankidei, azkenean lankide izan gara, 3 egun hauetan, eta elkarren gandik izugarri ikasi dugu, ni behintzat bai. Alde batetik, sentitu naiz, mimatua, eta bestetik, miatua, miatua miatu esaten dugunean, otzikarak atera arte batzutan, miatzen zaituzte. Eta zeure buruarekin aurrez aurre topo egiten duzu, olakoetan. Azken batean, nik literaturara sartu nintzenean, itzulpenaren ondotik sartu nintzen, gaztetatik, kasualidadeak direla tarteko, itzultzen aritu nintzen, erderatik asko, latinetik eta frantsesetik batez ere. Eta zea horretan ezia izan naiz, literaturaren alorrean. Eta hemen berriz ere nolabait hasierako zeraiek, pixkat hunkigarriare izan zen, hasierako lanekin eta hasierako sentsazio haiekin, eta kontatu nien nola nik literatura zapore batekin lotzen nuen, umetatik, txiki-txikitan dik, amaren ahotik entzuten dituen ipuinetik, niretzako literaturak barrura sartzen zaidanen, zabore bat eragiten dit, eta hortaz haritxu ginen, da, hori nola itzuli ez da. Hori ez, sensazio horiek, eta hori azken batean metafora bada ez. Eta hor baita ere topatu nituen, nik hasieran egin nituen trampak, eta orain ere egiten ditu, baina disimulatzen ikasiet gehiago. Baina hasieran garbi horrein nire testuak, zergatik itzuli ditu da nire testuak galdertzen dira, eta itzuli ditut ezinbestean enaukalako bakoitzean itzultzaile bat ordaintzeko. Eta nahi lotxamaten zidan, laguntzaile asko izan dituen, testuak itzultzeakoan askotan, errepasatzeko eta hola, baina itzultzeko hola norbaiti, por la cara eta hola, neuk egin ditut horregatik besterik gabe. Eta bihurtu da niretzako literatur tailer bat itzultzea. Testuarekin izan dako harreman berriak sortzen dira, eta berritu egin zaitu hori guztia, eta azaldu dira hor, batzuetan oso garbi egin dituan trampatxoak. Eta loreak ere jaso ditu, baina kauzu gehatzen zea zera horrekin, zista horrekin, hemen harrapatu naute bete-betian. Eta, hori, eskertzen diet, batez ere atzera, nostalgia ez, baina atzera garai bat pizte hori izan da, eta bestetik aurrera bide batzuk ikusi ditugulako, elkarrekin landu ditugulako, oso modu jolastu egin dugu. Ni bintzat ala sentitu naiz ez. Tengabe jolasten eta bihurtzen gauzak eta. Hori izan. Eskerrik asko. Elduntzean, plazera handia izan da parte hartzea mintegian, eta behar bada mintegian gehien ikasi eta jaso duena ni naiz. Besteak beste lankide guztiek ingelesa oso ondo dakitelako, eta orduan haien ekarpenak handiak izan dira, eta nire lana hobeto dute izugarri.
Beraz, hori da nire esperientzia. Bueno, ez da egia, nik ere asko ikasi dut. Bai? Neuk ere asko ikasi dut tailer horretan. Bueno, polonieraren kasuan bai ezin dugu esan, neuk irakurri itzulitakoa eta berriz itzuli behar izan dut askotan, nire lanaren berri emateko, baina bai asko ikasi dut. Eta interesgarriena niretzat, errimadun testuarekin topo egitea, polonierara hori eramatea eta ikustea hizkuntzak polonerako hor ze tranpak jartzen dituen. Eta, hori da, bai, gazte eta aur literaturarekin ere lehen aldiz egin dut topo lan itzultzaile, orduan hori ere interesgarria izan da oso, eta oro har, oso esperientzia ona, eta mila esker. Eskerrik asko Hiruroi. Eta, jarraian, itzulpen mintegian laburpentxo bat egingo dugu danon artean bai. Aurrez esan bezala, hainbat liburutako testuak landu ditugu, helduentzat zein aurrentzako testuak, poesia, prosa, zein aforismoak, eta horietako bakoitzak nolabait bere zailtasunak dauzka, bere korapiloak, eta horiek nolabait askatzen saiatu gara, eta hainbat adibide emango ditugu horrein erakusgarri. Esate baterako, polisemia kasuak hainbatetan arazoak eman ditzakete. Eta, horren adibide izango genuke, Ilunpean korapiloa izeneko poema. Juan Cruz, irakurri nahi badezu. Bat, bi, hiru, kandela ezin piztu. Hiru, bi, bat, kandela lor daukat. Hiru, bat, bi, pospolo bila ni. Kasu hortan. Poemak beak nolabait bigarren oihartzun bat izan lezake, bai? Zentzu erotiko batetik hartu genezake, eta zentzu hori nolabait itzulpenian jasotzea nahiko zaila suertatze da. Eta hortaz, ingelesan kasuan adibidez, Desagertzen da, bai. Desagertzen da, hori da. Edo ez nuen lortu. Hobeto esan da, ez da? Nire porrota bat. Eta polonieraz? Polonieraren kasuan, originalean, kandela ezin piztu eta nirean itzali egiten da pixkanak. Itzaltzen doa. Eta berriro piztu behar dago. Beste hainbatetan elementu kulturalak izan dira benetan arazoak edo eman dituenak. Esate bateako Elurrasutan eleberrian kasuan, Errodrigo izeneko pertsonai bat agertze da. Errodrigo eta gero Arantzazu, nolabait Arantzazuko ama agertu zitzaion Errodrigoi 1900 eta zenbagarren urtea zen, ez dut oso ondo gatzen, baina kontua da, hortzen bateaino itzulpenian eman berdeu horren berri. Hau da, zenbateaino argitu halako erreferentzi hori irakurliai, edo irakurliai bere bidea iten utzi eta bere kaxa bilatu dezala halako kontuik. Beste kasu batean, poesia kasua, pertsonaia bat agertze da, Faustina Goikokalekoa. Eta Faustina Goikokaleko hori, polonieraz, errima bila. Azkenean, Faustina izena, gorde dut, baina abizena jarri diot, Faustina Goiko, nola da euskeraz? Goikokalekoa. Goikokalekoa, horrek jasotzen du nire biramonaren abizena, polonieraz. Oso errimarako oso ondo zetorki dalako, eta, orain, nire biramona agertzen da poeman. Eta nik askatasun osoz jarri nuen Juan Cruzen Herria poema honetan, Aduna aipatu nuen. Ohitura handia dago Ingalaterran poesia mota honekin lekuak aipatzeko, beraz, Aduna, ez da? Nebazu egingo dugu irakurketa bat, hola? Hola dio. Faustina Goikokalekoaren begiak hain ziren handi eta argiak, non betaurrekoren ordez, neurri justuak gordez, parabrisak jarri zizkioten berriak. Hemen aldatu indet bertsio hau pizka bat. Bertsio zaharra guazen. Izenare ezberdina da ingelesez, horri buruz hitz egingo dugu pizkat beranduago. Polly's big eyes
Little Polly from Aduna had eyes which were said to be as big as pies, with no specks on her face, and with so much space a windscreen kept her from flies. No, eta Polonieraz. Duże oczy Faustyny. Oczy Faustyny Zaczkiewiczowej są tak duże i nietypowe, iż okulista miast okularów, dokonawszy niezbędnych pomiarów, przepisał jej wycieraczki samochodowe. Eta Olan geratzen ginen beti, nik irakurri eta gero. Ondo. Bueno, elementu kulturalakin jarraituz, bada poema bat, frantses burusoila izenekoa, eta kasu hortan adibidez frantsesak nolabait euskeran edo, bueno, poema hori sortu zen garain, frantses kulturak, euskal kulturan, ze hoi hartzen zeukan jasotze hortan, kontuan izan berko da, gertutasun hortan eta exotismo puntu bat zeukan frantsesak garai hartan, eta galdezka ditu ginen, ea ingelesez, ea polonieraz, ze zentzu izango tezun frantses hori hor mantentziak edo beste kulturan bat igual sartu berrote zan, hoi hartzun hori nolabait mantentze aldea. Bai? Barkatu, tradizioan bakizue, Frantzia aipatzen zenean zen leku, Frantziako errege baten seme alaba gera da, eta zerbait hola urruna da, Frantzia esaten zen, ez? Gure zen herria meintzat eta ingurukoetan. Hor pixkat, gaur egun hori galdu da, baina... Eta, bueno, poema horrekin behakin jarraituz, eta Limerika dala kontuan hartuta, Limerika poema mota hori nolabait ingeles kulturati datorren zea bat da, poema bat da, eta konturatu geha nolabait Juan Cruzek beak euskera sortu ditunak, Limeriko horiek nolabait gure kulturara ekarri ditun horiek berriro ingelesera bueltatze hortan oso natural gelditu diala, oso ondo funtzionatze duela benetan euskeratik ingeleserako itzulpen horiek. Bai, poema hauek itzultzea festa bat izan da. Esan oso naturala eta erraza, zorionez. Zatarako kasu hontan, The Bald Frenchman. There was a Frenchman rather weird, from whose head just one hair appeared. He used it as a lamp, but it gave him bad cramp, so much so that he had it disappeared. Badira baita ere, generuan edo publiko motan araberako arazo jakin batzuk eta adibidez poesien kasutan erritmua mantentzia izan da nolabait zailtasun bat edo bilatu berreko bide bat. Eta horren adibide gisa, Korapiloa balantzaka izeneko poema bat irakurriko digute. Bai. Nik uste dut danak lortu dutela asko ze erritmo hobea, nik erderaz lortu nuena baina. Baina, bueno. Arre zaldiko tximista bezain bizkor, arre zaldiko arre zerua jo arte, arre zaldiko arre zorua jo arte, arre zaldiko kendupenak betiko. Bueno, pixkat imaginatu zaldiko oitako bat ez, gora eta bera ibiltzen den oitako bat ez. Erderaz, geratuko litzeke, arre caballo trotando como un rayo, arre caballo fiel, corre a tocar el cielo, arre caballo al vuelo, corre a besar el suelo, arre caballo arre, y mis congojas barre. Ingelesez errima ez nuen oso ondo lortu, baina gero konturatu nintzen musikarekin hobeto lortzen dela. Beraz zuen baimenarekin abestuko. A swinging knot. Gee up, little horse, just as fast as lightning. Gee up, little horse, right until you reach the clouds. Gee up, little horse, right until you reach the ground. Gee up, little horse, and please don't be sad again. Bueno, zer egingo dut nik ez dut abestuko. Bai, baina, uste dut hor polonieraz ere erritmo hori mantentzea lortu dugu, saiatuko naiz. Zupe una bieguna. Wio mój kary koniku, niczym błyskawica, wio koniku przed siebie, popędzimy po niebie,
W okoniku galopem przeszyj ziemię stukotem, w okoniku malutki, przegnaj wszystkie me smutki. Poemen kasuan, erritmoa bakarrik ez, errima baita ere izate da kontuan izan beharreko beste kontu bat, eta bueno, nolabait batzutan burua ustek eman dituzte eta konponbide zaila izan duen bezala beste hainbat kasutan oso emaitza onak lortu ditugu. Adibidez, inglesan kasuan, itzal korapiloak poeman itzulpena, Harit? Bai, shadow knots in my mobile room. In the candles shine, in this room of mine, dancing window panes, dancing in the shade. Bigger are my hands and my hair in bands. In the candles shine, in this room of mine. Originala mejoratu dut, hau ez esate hori. Hobetu ino. Haur eta gaztei zuzendutako lanetan askotan hitz-joko asko topatu ditugu baita ere, eta horietako bat, Txorimaloa izeneko poeman, Begininiaren poemak liburutik, hor agertze dira bata bestean jarraian, debalde eta musutruke. Bai? Orduan, musutruke kasu hortan euskeraz, bai, debalden sinonimo izatiaz gain, beste zentzu bate hartze du, bai, musutruke, orduan. Zentzu horiek mantentzia nolabait, Monikak lortu du. Bai, sorte handia izan dut, ze polonieraz musutruke hori existitzen da, behar bada ez da asko erabiltzen den espresioa, baina bai, ulertzen da, orduan adierazia izan dut hori polonieraz, bai, irakurrikot? Strach na wróble. Strach na wróble przytuliłby do piersi każdego ptaka, lecz żaden się nie zbliży ani za darmo, ani za muziaka. Hor gelditzen da, sinestu agertzen dela. Azken lerro horretan agertzen dela, alde batetik debalde eta beste aldetik musutruk. Bai, originalak dio, Txorimaloak inguruko guztiak besarkatuko lituzke. Txoririk txikiena ere ez datorki ordea, ez debalde, ez musutruke. Hor pixkat bi zentzukin jokatzen da ez, musunaren truke, musutruke. Ingelesez aldiz beste porrota bat. The scarecrow'd hug everything and even a tree, but not even the birds go up to it, not even for free. Beraz, esan nahi bat bakarrik. Bai. Hitz-joko beste kasu bat izan da, ipuinetako batean agertzen zen lurreko trikua eta itsasoko trikua. Eta itsasoko trikua esateko modua ez dator lurreko trikuan, nolabait, paralelo Polonieran kasuan. Bai, hor auto bat egin behar izan dut, badago, bai, erabiltzen dugu lurreko trikua, eta gero itsasokoari deitzen diogu bere izen zientifikoago batekin. Baina, jokua galduko luke horrela beraz, erabaki dut mantentzea, nolabait, ez ohiko hori txertatzea testuan, ulertzen da ondo, eta agertzen dira bai, lurreko trikua eta itsasokoa. Naiz eta erabilgarriena ez izen hori. Gero izen berezian kasuan, bai, esan bezala haur eta gaztei zuzendutako lanetan eta helduentzako lanetan, estrategia ezberdinak erabili ditugu. Azken batean, helduentzako liburuan, Elurrasutan eleberrian kasuan, Euskal Herrian kokatutako histori bat danez, bertan agertzen diren izenak, kasu honetan Mirentxu eta Inigo, bi itzultzaileek mantentzia erabaki du. Azken baten, hori izango litzakelako gero, sinesgarritasun bat emate aldea historiai, bai. Baina, haur eta gaztentzako ipuinetan, izen berezi horien nolabait badue oso lotura estua hitz-jokoakin, askotan eta historiakin, eta kasu horietan egokiagoa iruditu zaigu, iruditu zaie behaiei batez ere, izen berezi horien nolabait ingelesera eta polonierara egokitzia. Bai, irakurleen arreta ez bideratzeko. Bai, eta beste alde batetik, Elurrasutan horko ipuinean, izenek gehi guk biok uste dut egin dugula
gehitu informazioa, Arantzazua aipatu, bai, Rodrigori Ama Virginia agertzen zaiola, Arantzazun bezala. Arantzazu hori testu originalean ez da agertzen, baina pentsatu dugu nolabait gehitu behar genuela informazio hori, eta gero irakurleak hortik abiatuta aurkitu nahi badu aurkitu dezake informazioa, bai, gero. Interneten bitartez esaterako. Ondo. Gero, helduentzako testutan da, hainbatetan, hainbat oihartzun daude testutan, eta intertestualitate kasuak eta esaterako aforismoen kasuan, bada bat, honela dio, elkarritziria sarri ezaiozue, nik sartu dizuedan bezala. Kasu hortan nolabait, Elizakiko oihartzun hori, bai hor dago, euskarazko hortan, eta xede kultura horietan, xede hizkuntza horietan, mantentzia komeni da, bai, ideia hori hor jasotzia nolabait. Hori nola gehatu zen? Bueno, Polonian nahiko errez, nahiko ondo ulertzen ditugu Bibliako erreferentziak, eta horrean ez da erazorik izan. Inglesez hemen daukazu nola gehatu zen? Bueno, ingelesez jarri genuen hasieran gehitu genion go forth bat, oso ezaguna da Ingalaterran Bibliagatik, 16. mendeko Bibliagatik. Gero badia hainbat kasutan, euskarazkoan edo arazoikan ematez duen kasuak, baina gero itzulpenetan eta hizkuntzan arabera arazoak eman ditzaketen kontuak. Adibidez, generuan, generua. Guk euskarazkoan ez dakaunen, polonieraz adibidez nolabait zehaztu berda. Ambiguotasun kasu horiek argitzea jo berda. Bai? Bai, batzuetan moldatu behar izan dut testua esaterako lehenaldian aditzak genero marka darama. Orduan, adibidez, narratzailea agerian utziko luke horrek adibidez gizonezko edo emakumezka, eta hori saihesteko orainaldira ekarri behar izan dut testua batzuetan. Gero, izenen eta adjektiboen kasuan ere batzutan zaila egin zait testu batean batez ere kuadrozko jertzedun elefantearen elefantea, hor elefantea bihurtu egitena inurri, bakteria, eta horiek, polonieraz, genero desberdina daukate. Eta batzuetan, zaila egin zait, baina, bai, konpondu. Gero, poemen kasuan, elipsia euskarazkotan asko erabiltze da, eta nolabait osotasun trinko bat sortze da poemen kasuan, oso ondo gelitze dira poemak, baina gero zenbait beste hizkuntza batzutan nolabait aditza sartu berri izate da, eta horrek nolabait luzatzeko joera emate du eta trinkotasun hori galtze da zenbaitetan. Baina, beste kasu batzutan nolabait luzera hori gero mintegian ziar eta bat abestien proposamenekin hobetzen saiatu dira, bai? Eta adibidez, babes poeman kasua nahiko polita gelditu da. Babes, euri jasa, aurra negarrez, estalpe beharrez. Bai, ingelesez gainera lortu genuen ingeleseko galdeikaia sortzen. Ez da ohikoa kontua, baina, orain entzungo duzu. Shelter, a sudden storm, a child cries. Shelter, need his eyes. Beraz, shelter hori hor kokatzea euskarazko galdeikaia bezalakoa da, eta gainera ondo geratzen da ingelesez. Lorpen txiki bat izan genuen. Polonieraz, schronienie. Ulewa, dziecko pochlipuje, schronienie potrzebuje. Ez daukat komentatzeko gauza handik esuntan. Ikusi aldezuen moduan, itzultzaileek oso gogorrin duelan,
bai, korapilo horiek askatze aldea eta konponbideek bilatze aldea, baina ezin izan da kasu guztitan espero bezain edo nahi izango genuken emaitza hori lortu, bai, nolabait askotan, askotan ez behin gelditu gea, eztabaidan eta lortu ezin amaierako zea hori. Eta horren adibide izango genuke aforismotako bat. Musilek dio ez daitekela hitz bat errepikatu esan nahi aldatu gabe. Aldatzen ez dena esan ezina da. Eta hor korapilatu ginen, hori nola itzuli, aldatzen ez dena esan ezina, esan ezintasuna edo da. Bai, itzulta ezinia azkenean, gutxienez niretzat. Bai, zaila izan da. Denbora asko pasa genuen bueltaka, baina alperri horregatu ginen. Dana dela, deskorapilatze prozesu hortan, bai, korapilo horiek askatze hortan, perla ugarire bildu ditugu, eta horietako hainbat erakusten saiatuko zaizkigoen jarraian Juan Cruz, Aritz eta Monika. Samotność nigdy nie przychodzi sama. Bakardadea ez da inoiz bakarrik etortzen. Loneliness never comes alone. Maitasunak lan handia ematen du txikia denean. It's a big job if love's small. Ez naiz batere fio norbaiten kontra inguratzen zaizkidan adiskideez. I don't trust people whose friendship is based on ganging up on somebody else. Jeśli twój Bóg jest tak wielki, nie powinno go obchodzić, czy w niego wierzysz. If your God's as big as all that, he won't care if you believe in him or not. Zure jainkoa hain handia bada, ez dio axolarik izango hura sinesten ez baduzu ere. Elkarri ziria sarri ezaiozue nik sartu dizuedan bezala. I wouldn't admire Shakespeare so much if he wasn't Shakespeare. Ez lukete Shakespeare miretsiko, Shakespeare dela ez balekite. Twarda ręka rzadko bywa silna. Gutxitan izaten da sendoa esku gogorra. A heavy hand is seldom strong. Pascalek dio ez dela ona libregi izatea. Ziur asko esan nahiko zuen ez dela ona libregi izaten ustea bestei. W chwilach radości smutne wspomnienia pobrzmiewają muzyką. Une alaietan oroitzapen tristeek musika dute. In happy times, sadness sounds like a song. Laztan batek 100 kafek baino gehiago pizten du. A hug gives you more haste than 100 coffees. Jedna pieszczota pobudza więcej niż 100 kaw. Amorrurik arriskutsuena, hitzik aurkitzen ez duena. Sądzić, że widziało się więcej niż w rzeczywistości, to rodzaj ślepoty. Thinking you've seen more than you have is another form of blindness. Ikusi dena baino gehiago ikusi dela uste izatea itsumen mota bat da. Elurra zutan. Leize zulura sartu nintzen bada atseden pixka bat hartzera. Lainoa jaso arte han itxaroteko asmoz. Ilunpe hartan etzen askorik ikusten.
begiak ohitu zitzaizkidanean ahatik, leizearen barrualdera begiratu, eta harri eta zur geratu nintzen. Horra non ikusten dudan emakume eder bat, soineko zurizkantzia, elurraren pare, niri irribarrez begira. Hasieran pentsatu nuen Ama Birjina agertu haute zitzaidan Rodrigo Txori elorri gainean bezala, eta belaunikaturik otoitzean hasi nintzaion. Emakume hura ordea, etzaipa algara batean lehertu. Gero jan edana atera poltsa batetik, eta inoiz jan eta edan ditudan jakirik gozoenak dastarazi zizkidan. Ondoren, umeok jakin behar ez duzuen zerbait eskaini zidan, eta behin eta berriz atseginez nekatu behin ninduen hartan, lo geratu nintzen azkenean, berak maindire leun bat gaineratuta. Esnatu nintzenean, ez nuen ezagutzen paraje hura. Nora ekarri naun, nora aiz? Neure lurrera ekarri haut, ez altzaik edarra iruditzen. Lurralde hura elurrez estalia zegoen, baina harrigarriki epelak ziren malutak, eta nonai loreak eta alegorriz beteriko zuaitzak ageri ziren. Ez diat izenik, jarraitu zuen emakumeak, edo izen guztiak dituk nire izen. Oso edarra zen lekua, txita atsegina, janari gozo bigunak ageri ziren han eta hemen, eta emakumeak niri irrikaz begiratu besterik ez zuen egin behar, emeak harrari pizten dion irritsa sortzeko nire erraietan. Umeok horretaz oraindik ezer ez dakizue baina. Snow on fire. So I went into the cave mouth to rest a little. I was going to wait until the mist cleared up. You couldn't see much in the darkness. But when my eyes got used to it and I looked into the cave, I was astonished to see a beautiful woman in a white dress, white like snow, looking at me with a smile. At first I wondered if it was an appearance of the Virgin Mary of Arantzazu, like when she appeared to Rodrigo. And I knelt down and started praying. But then the woman started laughing out loud at me. Then she brought some things to eat and drink out of a bag and gave me the most delicious things I've ever tasted. Later, she offered me something that you children shouldn't know about yet. And after I got very pleasantly tired again and again, I finally fell asleep after she wrapped me up in a soft blanket. When I woke up, I didn't recognize the place I was in. "Where have you brought me?" I asked her. "Who are you?" "I've brought you to my country. Don't you think it's beautiful?" The land was covered in snow, but the snowflakes were incredibly warm, and there were flowers and trees with red berries on them everywhere. "I don't have a name," the woman went on, "or all names are mine." It was a very beautiful place, really nice. There was fresh, delicious food everywhere, and the woman only had to look at me with a smile to light the desire in my belly which women make men feel. But then you children don't know about that yet. Wszedłem do groty, żeby trochę odpocząć. Zamierzałem w niej przeczekać, aż się podniesie mgła. W ciemności nie widać było zbyt wiele. Jednak, gdy moje oczy już przywykły, spojrzałem w głąb jaskini i oniemiałem ze zdumienia. Ujrzałem przepiękną kobietę w białej sukni, białej jak śnieg, spoglądającą na mnie z uśmiechem. W pierwszej chwili pomyślałem, że objawiła mi się Maryja Dziewica, tak jak Rodrygowi w Arantzazu wśród gałęzi tarniny. I przyklęknąwszy, zacząłem się do niej modlić. A owa kobieta na to jak nie wybuchnie śmiechem. Potem wyciągnęła z torby jedzenie i picie i dała mi skosztować smakołyków, jakich nigdy jeszcze nie próbowałem. Gdy już się posiliłem, zaoferowała mi coś, czego wy, dzieci, nie powinniście znać. I gdy powielokroć przyjemnie utrudzony w końcu usnąłem, okryła mnie gładkim prześcieradłem. Gdy się obudziłem, nie mogłem rozpoznać otaczającego mnie widoku. "Gdzie mnie zabrałaś?" zapytałem. "Kim jesteś?" "Do mojej krainy. Czyż nie wydaje ci się piękna?" Wszystko okrywał śnieg, ale płatki były zadziwiająco ciepłe i wszędzie dookoła rosły drzewa obsypane czerwonymi owocami. "Nie mam imienia", ciągnęła kobieta, "albo też wszystkie imiona są moje."
W istocie było tam przepięknie, urzekająco. Tu i ówdzie widać było rozmaite przysmaki. I wystarczyło, że kobieta spojrzała na mnie z pożądaniem, by w moim wnętrzu zapłonęła żądza, jaką jedynie samica budzi w samcu. Ale o tym wy, dzieci, jeszcze przecież nic nie wiecie. Sagutxoa meslaria. Periko kaskazua. Periko sagu kaskazua oso berezia zen janzteko orduan. Goiz jaiki eta pijama kentzen hasten zen poliki. Bihatzez kantzontziloak hartu eta pitinka hanketan gora sartzen zituen. Eta kamiseta horrena besazpi goxoetan barrena. Alkandora botoi estu ez, lepoan behera. Gero galtzak poltsiko dunak eta beltzak. Jertzea kostatzen zitzaion buru handian behera sartzea. Galtzerdiak berriz finak kolorean hitzez eginak. Eta zapatilak aurrean biribilak eta atzean bipilak. Baina hain kaskatzua zenez, aski zuen Perikok akas txiki bat bere arropan, zimurarin bat edo loipikin bat, utza, orduan erabat asarretzen zen. Bot aurrun zapatila biribilak, bot aurrun galtzerdi finak kolorean hitzez eginak, atera jartzea aurrena beso bat, gero bestea, bota galtzak poltsiko dunak eta beltzak, bota alkandora apaletan gora, bota kamiseta amorruz beteta, eta bota kantzontziloak. Eta ziztu batean, antxe geratzen zen biluzik. Pig-headed Pete. Pete, the pig-headed mouse, was very funny when it came to getting dressed. He got up very early and took off his pajamas ever so slowly. He picked up his pants with 2 fingers and got into them very slowly indeed. And next he put on his t-shirt right up to his warm little armpits. He did up the tight buttons on his shirt, starting at the neck. Then he put on his trousers, which were black and had pockets. It was quite a job for him to pull his jersey over his big head. And then his socks were very thin and made of all different colors, and his shoes were round at the front and pretty at the back. But because Pete was so big-headed, so pig-headed, that all he needed was a very small problem with his clothes. A little wrinkle here, a spot of mud there, a mistake, and then he really got angry. Then he would chuck away his pretty shoes, chuck away his thin, multicolored socks, take off his jersey, first one arm, then the other, chuck away his black trousers with their pockets, chuck his shirt up onto the shelves, chuck away his t-shirt, really angry, and chuck away his pants. And all of a sudden, there he was, completely naked. Sagu eoskorrak, hau danak eoskorra zian umai. Hemen gure egilea dela izan zen. Gure belaunaldikoek ezagutzen dute hemen San Agustinen oihartzunak eta izango dituzte, bestea esan egiten dizut, San Agustinen oihartzunak. Bazen behin sagu bat zeharo egoskorra eta hondartzan jolasteko ontzitxo batez itsasoa hustu nahi izan zuen. Eta baita hustu ere, hondarrean eginiko zulo txiki batean sartu zuen itsasoa osorik. Bazen bestalde satitsu bat zeharo egoskorra hura ere, eta saguari kontra egitearen hondartzan jolasteko ontzitxo batez, hondartzako zulotxotik itsasoa atera eta lehengo tokian ipini zuen atzera. Sagu egoskorra negar egin zuen saminki, orduan haren aita agertu zen eta itsasoa berriro hondartzako zulora hustu zuen sagu txikiaren ontzitxoaz. Satitsu egoskorrak ere negar egin zuen saminki, orduan haren ama agertu zen, satitsu txikiaren ontzitxoa hartu, hondartzako zulotik ur guztia atera eta ostera bete zuen itsasoa. Uparta myszka. Była sobie raz niesamowicie uparta myszka, która chciała opróżnić morze foremką z babek do piasku. I jej się to udało. Całe morze zmieściło się w małej dziurce, którą zrobiła w piasku na plaży. Była też sobie ryjówka, tak samo uparta. Żeby zrobić na złość myszce, foremką do babek z piasku wybrała morze z dziurki i przelała na dawne miejsce.
Uparta myszka wybuchła płaczem. Wtedy pojawił się jej tata i ponownie przelał morze do dziurki, foremką do babek. Uparta ryjówka również wybuchła płaczem. Wtedy pojawiła się jej mama. Wzięła foremkę ryjówki, wybrała całą wodę z dziurki i napełniła morze z powrotem. Śni dłoń. Śni w nocy dłoń, że dotyka księżyca palcami. Jeśli sięgnie dalej, pokuje się gwiazdami. Eskuak amets gauez, ilergia jonaiez, eta gehiago luza, izarretan xula bai ez. A hand with dreams. A hand at night dreams to touch the moon's beams and go a bit far and get scratched by a star. Limeryk z kolcami. Pewnemu jeżowi z miejscowości Łazy przytrafił się wypadek na plaży. Gdy Coca-Colę pił, kolec w nos mu się wbił. Sprawiłem, żeby kichnął 2 razy. Limerik puntaduna. Bazen mutrikontriku bat eta ondartzan izan zuen istripu bat sartu zitzaion arantza, sudurzuloan gorantza, egin zion doministiku bat. A pointed limerick. There was a Motrico hedgehog on the beach who got lost in the fog. A fish came up to his toes, went right the way up to his nose, and made him fall into a bog. Duże oczy Faustyny. Oczy Faustyny Zaczkiewiczowej są tak duże i nietypowe, iż okulista miast okularów, dokonawszy niezbędnych pomiarów, przepisał jej wycieraczki samochodowe. Faustinaren begi handiak. Faustina goiko kalekoaren begiak hain ziren handi eta argiak, non betaurrekoen ordez, neurri justuak ordez, parabrisa jarri zizkion begilariak. Polly's big eyes. Little Polly from Aduna had eyes which were said to be as big as pies. With no specks on her face, and with so much space, a windscreen kept her from flies. Begin iniaren poemak. Bi gaztainondo. Aldapagora, bi gaztainondo bikain, mendiaren bekain. 2 chestnut trees. Up the slope, 2 chestnut trees bow, the mountain's eyebrows. Samotna róża. Rozkwitła jedna jedyna róża i ani śladu przyjaciół. La rosa bakartia. La rosa bakar bat ireki da, lagunen arrastorik ez. Eguzkibidea. Jaio da goizeko eguzkia, harekin batera itsasoa. Elkarrengandik urrun egingo dute eguerdia, elkarrekin berriro gaueko loa. The sun's path to my dearest. The sun comes up with the day, and with it comes the sea. They'll be far apart at midday, but together again to dream. Eta hiru lagun pixaginean, hiru errekasto eta hirurak elkarbidean. 3 friends. 3 friends go to pee. 3 little streams, and all of them
going to the sea. Trzech kumpli. Trzech kumpli, sika. Trzy stróżki spływają do jednego strumyka. Esker mila, eta galderaren bat norbaitek egin nahi badu, zuen esanetara. Bai, eta bukatzeko eta itzultzailean nazioarteko eguna deula gogoan izan da. Pantailan agertzean kopla horiek danon artean nabestuko ditugu. Bai? Eta hasiko gea, baina deno kantatzeko ari. Hori da, Juan Ebeak. Ikusten ondo dezue ditu, bai. santuaren nola dagoen. Bizkat, lanbidearen. San Jeronimo animo, gure zaindari Maximo, itzultzaile hoi eman zaiguzu, itzeko hogei sentimo. Adi zaiguzu santua, lortu soldata altua, zuzentzaileon eskaria da, ordaintzea talentua. San Jeronimo animo, gure zaindari Maximo, itzultzaile hoi eman zaiguzu, itzeko hogei sentimo. Iraun nahi baitugu tente, zuk ametsumeok bete, interpreteok aitortzaitzagun, ararteko interprete. San Jeronimo animo, gure zaindari Maximo, itzultzaile hoi eman zaiguzu, itzeko hogei sentimo. Gogorra dugu biztia, ez da nau aixia, ai Jeronimo konpondu gure, betidaniko krisia. San Jeronimo animo, gure zaindari Maximo, itzultzaile hoi eman zaiguzu, itzeko hogei sentimo. Ze ondo. Barkatu. Eta ze oza. Bai, eta bukatzeko, izien izenen eta nire izenian baita ere, 300 eskerrak eman nahi dizkizuet. Mintegia oso ekimen polita izan da, oso esperientzia polita, eta gaurkoan ikuste baita ere oso errezitaldi polita izan dela. Eta zuei danoi, eskerrik asko etortzeagatik, eta hurren arte. Txau.